Okerkale irratia. Naziotasun orok baditu bere mitoak eta kondairak. Eta gian Euskaldunon mito historiko ezagunenetarikoa Urreagako batalla da. Gaur, bihar izan dadin, Urreagako batalla. Urreagako batalla, seguruenik entzule gehienok behintzat entzungo zenuten batalla honen berri. Baina gaurkoan gai honetan sakontzeko hemen daukagu berriz ere gurekin Iñaki Sagarna, historialaria eta debarra. Ongi etorri Iñaki. Bai, kaixo manez. Bigarren aldiz hemen. Bai, placer bada berrirore lehen da biziko saioan ostean gonbita luzatzea. Eta gaurkoan Urreagako batailari buruz hitz egitekotan. Kontatu iguzu Iñaki. Zer da batalla hau eta noiz ematen da? Urreagako gudua, bere izenak dioen bezalaxe, egungo Urreagako monasterioan eta bere inguruetan, 778ko abuztuaren 15ean jasotzen den batalla bada, ezta? Alde batean dakagu Carlomagno, enperadore oraindik ez dena, baina horrela ezagutzen dena, eta bestetik handakagu baskoiak eta baliteke ere islameiarren bat edo beste ere izatea. Gudu hau, segurazki askorentzat ezaguna da, ezta? Baina ez guretzat bakarrik, baizik eta Erdiaroko batalla ezagunetatokoa da Europa osoan. Eta hemen jaso izanik, eta gainera gehituz, bere inguruan sortu diren eleberri eta simbolismoak dakan indarra, uste dut benetan dela garrantzitsua berari begiratzea, ezta? Zergatik da Erdiaroko batalla ezagunena? Hor badago elezar bat, La Chazon de Gorlan, izeneko zerbait, barkatu nire frantsesa, baina euskeraz dituko genioke Erroanen kanta. Eta Erroanen kanta hori zer da? Erroanen kantua da, 12. mendean, frantsesarrean idatzitako poema epiko bat. 4.000 bertso pasatxo ditu, eta egun Oxfordeko Baudelaire liburutegian aurkitzen da. Adituen arabera da, generazioz generazio, oralki pasa izan den Urreagako gudari buruzko bertsio elezartua jasotzen duen iskribu bat, ezta? Ideia honi, Europako gorte askoretan julare generazioz generazio kontatu izana gehitzen badiogu, ez da harritzekoa bestelako bertsioak aurkitzea Europan, ez da bertsio bakarra. Eta 12. mendeko honi gehitu behar dizkiogu 12-14. mendeetan hainbat bertsio daudela. Horri gehitu behar diogu ere, Oxfordeko 4.000 bertso horiek ziurrazki ez diala originalak bakarrikan, baizik eta originalari hainbat bertso gehitu inzaizkio, ezta? Finean, kondairak diona da 4.000 sarrazenok eta ez baskoik Carlomagnoren atzera guardia garaitu eta Errolan famatua hiltzen dutela. Noski, Errolan hau heroikoki hiltzen da, epikoki. Heroi onak bezala? Bai, hori da. Azkenian poema epikoa da, ezta? Eta noski, hil aurretikan Zaragozako baliari, hau da musulmana bati, besoa mozten dio, eta gaina lortzen du olifantea jotzea. Horrela Carlomagno erasoa hartu, bueltan etorri, eta bere gorpuzkiak jasotzeko, ezta? Noski, guzti hau kontakizun literarion parte da, eta egia historikotik ziurrenik ez du askukiko. Kuriositate moduan hola, baina kontatu nahi dizuet, pixkat olifantean paratu nahi detarreta, zer da olifantea? Eraztunen jaunen historia horretako elefante erraldoietako bat, akaso? Arkero pila batekin dauden elefante gigante horiek, ezta?
Bai. Bueno, hori da, basikamente, ez da, olifante azkenean da, bolizindako elefante adar bat, Bolia marfila. marfila, hori da, euskeraz bolia, ez da? Eta, urte luzez egon da Toulouseko eliza batean, erlikia moduan erakusgarri eta bizitagarri, ez da? Egun Paul Dupai museoan aurkitzen da Errolanen olifantea, eta noski, elezarretako olifantea bezala, hau ere ez da benetakoa. Ikusi da faltsua dela, ez? Eta horri gehitu behar diogu ez dela olifante bakarra. Aquisgranen ere, hau da, Karlomagnoren kaperan ere, badago beste olifante bat. Hau da, olifante hau ez da benetakoa, eta gainera bersio bat baino gehiago existitzen dira. Hori da, bueno, benetakoa bada, ez? Existitzen da. Ez Bai, da... kontatzen dutena. Hori da. Baina, bueno, erlikiak zer dia ba, ez? Erdiaroan horregon zan sekulako, erlikekiko sekulako obsesio bat, eta mirariak ere ez dakit ze puntura arte izaten dira egiak, ez da manex? Bai, gauza bat saltzeko nahikoa da erosi nahi duena bere izateaz konbentzitzea, Horixe. egiaz baino, vale. Aipatu duzu oso batalla garrantzitsua izan omen zela Europako garaiko historian, eta horrek suposarazi diezaguke ondo ezagutuko den batalla bat dela. Zein da errealitatea horren inguruan? Bueno, egiatan, historia bera bezala, ez da horren beste ezagutzen, ez da? Iturriek nahiko eskasak dira, eta hauek guztiak nahiko arazo eskaintzen dizkigute. Eta ondorioz, interpretaziorako sekulako tokia dago. Areago, batzuetan, iturriak beraiek kontrajarriak dira. Beitu Errolaren kondairan adibidez, nola baskoiak sarrazeno bilakatzen diren, ez? Baina, bueno, esan bezala poema epiko bada, eta ez dakit norarte erabil dezakegun poema epiko bat iturri zientifiko bezala. Dena dela, bestelako iturrietan arazo nagusi bezala, garaian bertako iturririk apenas ez dugula da. Hamarkada batzuk beranduago agertzen dira iturri asko, eta gainera Frankoen aldetik behintzat, gudua galdu izana eskutatzen saiatuko dira, ez? Nola ez? Nola, hori da, nola galduko dute munduko txoko eskutu batean, ez da? Horregatikan, 780 inguruko iturririkan ez dago aipaminikan, horregako guduari buruz. Badago Karlomagnok egin zuen kanpaina bati buruz, baina ez du zer garbirik esaten. Hala ere, lehen aipamenak pixka bat berandutxeago etorriko dira, ez? Alde batetik hor dakagu Eginardo, Bita Karoli, hau da, Karloren bizitza idatzi zuen Franko bat, bere biografo ofiziala dela esan daiteke. Eta hau, uste 50 urte beranduago idazten dula. Eta honek aipatzen du, ez? Nola Karlomagnok perfidia baskaren kontra pairatu eta galtzen duen. Baskoiak, basoaren babesa erabiliz eskutatzen dira, eta altueratatik eraso omen zioten Karlos Handiari. Nortzuk dira baina basko hauek Eginardoren iturrietan, ez da? Zer dira? Iruñako baskoak? Kontinenteko Dukado de Guaskonia horretako baskoak? Horre arazo asko ditugu, ez? Jakiteko nortzuk diren basko hauek. Bestalde, ditugu ere iturri arabiarrak, ez? Ez dira iturri frankoak bezain beste, eta gainera arabiarren kasuan bataila bera uste behin bakarrik aurkezten dela, 400 urte beranduago idatzitako iturri bada, bataiari buruzkoa, eta gainera kasu honetan Suleiman dala musulman lider bate Ebroko baiaran, hau atxiki omen du Karlomagnok, eta bere semeak antolatzen dira Karlomagnoren atzera guardiari eraso egin eta berau liberatzeko, ezta. Hala ere ez dute apenas gauza hondirik eskaintzen, eta esan bezala, 400 urte denbora asko da, ez? Begira guri zer gertatzen egun 50 urtean bakarrikan gauzak zer azazten dian. Dena dela, arabe iturri hauek, batea bera zuzenan ulertzeko baino, balio digute, garaiko egoera politikoa hobeto ulertzeko,
eta nahiko zeharkakoak direla esan ditzakegu, ezta? Noski, hemen ezin da antzi, agian badaudela, arabez idatzita eta ezagutzen ez ditugun beste iturri batzuk, eta alderantziz, ez? Baliteke ere monastegion batean noizbait aurgertzea latin zaharrean edo beste hizkuntza batean, mirari bat, eta horregako buruzko beste aipamen bat agertzea, ez? Baina, bueno, ametz egitea doakoa da barkatu, eta tira. Batekaki, latina eta mirariak askotan joan izan dira batera. Bai, hori egia da. Bueno, aipatu dizkiguzu idatzizko erregistroak, baina noizbait horrelako zerbait gertatu bada, litekeena da evidentzia arkeologikoak egotea. Zer dio arkeologiak honen inguruan? Bueno, arkeologikoki, hasteko inguruan aurkitu izan dira bastante arma, gainera germaniarrak, badago ere bai, Balkarlosetik oso gertu behin, Omeia txanpon batekin hainbat arma aurkitu izan dira ere bai, Balkarlos da Luzaide, euskaraz, eta hor inguruan izan omen zen bataia. Baina edozein kasutan dia oso aurkikuntza isolatuak, askotan ez da kabe kontestu garbirik, orduan agian ez digute asko esaten, ez? Bueno, arkeologiaz gerala ere, oroitu naiz orain, Orreagako monasterioan badago Karlo Magnoren siloa deitzen den zerbait, Elezarrako mendio bertan enterratu mentziela bataian eroritakoak, bueno, tira, hori gezurra da ziurrenik. Edo hori edo ez ziren asko erori. Hori da, edo ez ziren hainbeste erori. Bai, baina tira, ez, hemen esan idetena da, badago aditu izeneko enpresa batek idatuta azken urteetan dago silo horretan osario badago, eta osario hori usten, eta handikan geratzen da potentzia arkeologikoa eskabatzeko, uste 300.000 ezur edo berreskuratu dituzte, eta baina arrasto zaharrenak dira 18. mendekoak, badaude hor konbentzio gerretako eta gerri independentziako uste dut hainbat gauza, baina tira, ez doaz 200-300 urtez atzera. Honek balio digu, gogoan izateko oroimenlekuak ez diala igual historikoki horren zehatzak askotan, ez? Baina, bueno, iturrietara bueltatuz, gogoratu naiz ere, badago Iruñan, Gaztelu plazan badago parkin bat, ez? Parkin madarikatu bat, kontu esango nukenik. Parkin hori 2001 egiten hasi zenean, sekulako aurkikuntza bat egin zen. Inork espero ez zuena. Eta bertan aurkitu zen makbara bat. Makbara bat zer da? Musulmanen edo islamiar nekropoli bat. Eta nekropoli bat? Nekropolia da hildakoen irria, ez? Bertan da, azkenean da, kanposantu bat, esan daiteke. Datuak erakutsi dute, 710 eta 730 inguruan kokatzen diala hildako guzti hauek, eta analisi genetiko gainera erakusten dute bertako populazioa eta Afrika iparraldeko bere-bereak bezala nazten dirala, ezta? Eta horrek erakusten du islamiar edo komunitate islamiar potente bat zegoela Iruñan, ez? Gainera handik metro gutxitara Kondestable jauregian, ez dakit zenbat egongo dian linea zuzen batean, 500 metro, 400, 300 gutxi, ez dakit, oso gutxi. Kokatzen da garaiantzeko beretsuko nekropoli kristau bat, ez? Eta zer esan nahi du honek? Iruñean islamiar jatorrikoak eta kristauak, elkarren artean bizi zitezkela, ez? Orduan batera bizi zirela. Eta errekonkistak handikan 4-5 mendera gertatuko den islamiar, kristauen arteko borroka horiek agian geroko gauzak direla. Hala ere, hau alde batera utziz, jarrai dezagun iturriei buruz hitz egiten, ez? Egia esan, historia alda dezaketen aurkikuntza unikoak egon ditzakela esan dugu, baina oso zaila da holakoa gertatzea. Gainera batzuetan faltsuak ere izan daitezke, ez? Berriki podcasta preparatzen, aurkitu nintzen ETB-ko saio batekin, euskaraz egindako saio bat, duela 4-5 hilabete edo pixkat gaixiago botata, eta bertan baten batek dio afirmazio bat egiten du,
Eta dio Seviako Isidorok, apezpikoak honek, kronika hispaliensi zen, zerrendatzen ditu 38 errei godo. Godoak dira islamierren aurretik kontrolatzen zutenak Espainia, ez? Dena dela, honek dio et domuit baskonit esate zuen, hau da, eta baskoiak menperatu zituen. Saiatu naiz iturri hori bilatzen eta inon ere ez dut ikusi. Kronika hispaliensizik ez da et domuit baskonik. Egia izatekotan justifikatzen du baskoiak entitate politiko propioa sortzen zutela, eta beti zeudela erresistitzen, ez? Baina, bueno, ez dakit. En fin. Fake news. Fake news, bai, Potentziala. Bai, ez dakit, bai, agian badago, baina ni pixka traketxibili naiz, ez? Ez dut uste, porque irakurri eta beste tokietan ez da inon agertu. Dena dela, jarrai dezagun gudari buruzko inkognita guztiak arkituko dituzten mirarien zain, eta konklusio bezala esan diteke halako iturrien eskasiak trebesariako sekulako marko zabala usten digula, ez? Eta horregatikan sekulako arrabotsa sortzen du hainbat kontuk. Hainbestarako esen, bere tokia bera ere ez dago argi. Hueskan, Pirineoko uste dut pasoia guztietan kokatu dutela bataia hainbat historian zehar, ez? Eta eguna bera ere zalantzan jarri duenik badago. Kasu honetan alternatiba gisa 808ko urtea eskaini izan digute. Mea tira, badirudi, hau eskaini duenak falsario baten iturriak erabili dituela. Eta, bueno, hau eskaini duen pertsonaiak Gustavo Bueno Fundazioak editatutako liburu baten aurkezten du, ez? Bueno, Gustavo Bueno jakingo dezute batzuk zer da, baina da marxistak autoen homenatzen dian, baina ondoren Espainiar esentzialismo historiko bat, erabat babesten duten talde bat diala, ez? En fin, dena dela, helduleko gutxiko teoria hauek alde batera utzita, eztabaida nagusiak hurrengo 3 ejetan biltzen dira, ez? Lekua, hau da, non gertatzen den, zergatik gertatzen den, eta identitatea, hau da, nork erasotzen duen. Nork erasotzen du Carlos Magno? Baskoiak izan ziren, zein dira baskoiak? Kontinentekoak edo Iruña aldekoak? Islamiarrak? Ala biak batera, elkartuta? Ez dakigu. Zein izan zen erasoa gauzatzeko zergatia, ez? Batzuk diote Iruña erre egin zela, ez? 3 egun lehenago erasoa tikan 3-4 egun lehenago, eta amorruz baskoiek eraso ziotela. Ez dakit. Segurazki badaude esplikazio sakonagoak, ez? Baina, bueno, batzutan historia ez da horren sakona izaten edo bai, nordaki. Eta bukatzeko, non jaso zen bataia? Non izan zen? Horretarako ere baditugu hainbat teoria. Azken lan gehienak horiek erantzuten saiatu dira. Nik egindako oraingo galderak. Honekin, agian, saiakera bat egin genezake batailaren beraren nondik norakoak edo gaur egun behintzat ontzat ematen den bertsioa kontatzeko entzulek jakin dezaten zertaz ari garen, ezta? Bai, baina, bueno, uste dut garrantzitsuago dela pixkat gudua testu inguratzea, ez? Noski. Bai. Bau gabe ezin da ondo ulertu. Eta orduan, guduan sartu aitzinetikan, kontatu behar da, Pirineoaren alde banatan orduan, espantxioan zeuden bi botere nagusi aurkitzen ditugula, ezta? Alde batetikan hegoaldean dakagu islama, eta bestetikan ditugu iparraldean frankoak. Islamari dagokionean, 7. mendean Mahomaren ondorengoak, Arabiar penintsulatikan abiatuz, sekulako abandaran jabetzen dira Mediterraneko hegoaldeaz, ez? Iberiar penintsulara, asko jakingo dezuen bezala, 711 heltzen dira. Aurretik hemen, esan dugun bezala lehen, bisigodoak zeuden. Gainera badirudi, garai honetan ere Baskoniak basuela zer nolako autonomia txiki bat. Kontzertu ekonomikoren, bat. Bai. Eta garai honetan Merovingioak eta bisigodoak saiatu izan ziren berau militarki menperatzen, ez? Egia esan, ziurrenik baskoiek beraiek agentzia propio bat zuten, eta potentzia batekin edo bestearekin aliatuko ziren, beraien nahiak baino gehiago, beraien kaudillo militarren nahiak egiteko, ezta? Zehazki, 711 hartan, Rodrigo errege bisigodoa,
Baskonian zebilen hauen aurkako espedio bat gauzatzen. Eta hala ere, garai honetan, Rodrigo bazituen bere tronua amesten zuten batzuk ez. Eta ameslari horiek, islamiarreri laguntza eskatu zieten. Eta laguntza eskatzerakoan, Tangerren kuartela hartuta zeukan Tarik Ibn Ziyad gidatuta sartu zian musulmanak, ez? Hauek jabetu zian batean oso ahul zeudela musulmanak, eta erabat konkistatu, barkatu, bisigodoak, eta erabatean penintxula konkistatu zuten. Berelako izan zen. Guadaleteko bataia Rodrigo aspiratu zuten, eta iparraldea helduko ziren 710 hamarkada erdialdeako. Iruñarekin, Iturriara betan Pampilona deitzen diotela, 719 baino lehen kapitulazio akordio bat sinatu zuten. Erabat afirmatu ezin badezakegu Iturriak ez diolako horrela, ziurrenik Xulf izuneko forma izango zuen, Iruña konkistatu zutenean, eta ez Anwa. Hauek dira bi forma kapitulaziokoak musulmanek erabiltzen dituztenak, eta Anwa konkista aplikatzen da, hau da, menperakuntza. Xulfean aldiz, tratatu bat ematen da. Azken kasu hau balitz, antzinako iruñarrek zuliaz bilakatuko lirateke, eta lurrak beraienak zulia izango ez lirateke, ez? Baskoien eskuetan geratuko ziren. Honikin esan nahi dudana da, lurrak teorian ummarenak bilakatzen zirala, hau da, umma musulmanen lurraldea da, baina era berean, baskoi konkistatu horiek badute nolabaiteko erabiltzeko baimena, ez? Dimi ez bilakatzen dira orduan, ez? Eta babestuta daude lur horiek erabiltzera. Hori bai, tributu bat pagatu behar dute ordainetan. Gizia uste deitzen dela tributu hori. Eta, guzti hau dana dakigu badagoelako iturri bat, 10. mendeko, hau da, hau gertatu zenetik 200 urtetara idatzia. Hortaz, ez dakit badu sinesgarretasuna, baina saia da. Dena dela, orain pixka frankoetan sartuko naiz, bale? Carlos Martel merongiarra aipatuko du lehen da bizi, esan bezala islamiar hauek abantaran zijoazen iparralderuntza, eta 722an, Poitiersen, Frantziako nahiko goian, garaitzen ditu musulmanak. Carlos Martel hau da Karlomagnoren etxitxa. Eta Karlomagnoren aitona honek musulmanak garaitzen ditu. Hori da, 722an, eta hor, garaipen horreri eskerrak uste da musulmanen gorakada hori asko moztu zela, ez? Egia da ala ere, 759 arte Narbonensean, hau da Frantziar ipar hegoaldean geratzen diala musulmanak, zeinak musulman hauek botako dituen Carlos Martelen semeak, Pipino Laburra izenekoak, zeina hau Carlos Martel ez bezala, bai bilakatuko den errege. Hau da, Carlos Handiaren aita, errege bilakatuko da. Errege honek gotziko ditu Frantzia hegoaldetikan, ez? Eta garai honetarako musulmanak hasierako inpetu handi hori zutena, pixka eta ahulduta aurkitzen dira, ez? Zergatik, musulman munduan, edo islamiar munduan hobeto esan da, 750 urtean, badago kalifatoa dinastia aldaketa bat, ez? Omeiak utziko diote bidea Abasieri, eta hauek Damaskotikan agintzetik pasako dira Bagdadera agintzera. Hala ere, Abasi hauek ez dituzte garaituko omeiatar guztiak, eta omeiatar bat etorriko da Kordobara. Eta Kordobako, nahiz eta beraz da ausartuko kalifa deitzera, bai izendatuko duela bere burua emir, eta konfrontazioan sartuko da Bagdadeko poterearekin, ezta? Guzti hauek estatus edo kargu botere karguak, ez? Bai, barkatu hori da. Kalifa da musulmanetan handiena, eta emirrak esan dezakegu diala gobernatzaileak. Gero ere aipatuko dut laizter Bali izena, eta Bali hau izango da herri bateko gobernuburua edo herri bat kontrolatzen duana, ezta? Orden honetan kalifa, emirra eta balia. Dena dela, bueltatu zaten naiz nintzelara, Kordobako emirra izango da Abdraman lehenengoa. Eta egun Al-Andalus bezala ezagutzen dugunarekin
boterea berenagatuko du. Bera izango da Kordoban agintari horregako gudua jasotzen denean. Halere, emir honek hainbat arazo izango ditu iparraldeko Ebro bailarako baliekin, ezta? Eta bertan kontrola duten agintariekin. Bali horiek islamiarren banaketa hau probestuz, Omaiarrei zin egin beharrean, diote beraiek fidelak direla Bagdaderi. Eta orduan ekidin nahi dute inongo tributurik ez pagatzea emirrari. Kasu honetan gainera, hain urruti izan da botere zentruak, Frankoak ere gertu dituzte. Eta agian, beraiekin akordioak izatea onesten dute, ez? Eta gero ikusiko dugu, gero sakonduko gera akordio hauetan. Eta orain berriro ere Frankoetara bueltatuko gera pixka tia bukatzeko zati honekin. Carlos Martelek musulmanak garaitu dituela esan dut, baina esan dut ez dela inoiz errege izan. Bere semea aldiz bai izango dela. Hau da, bere semea Martel jauna jauregiko nagusi zen. Hau da, jauregiko nagusiak dira palazioa edo jauregia gintzen zutenak eta sekulako podera zuten. Eta egia da dux izatera iritsiko dela, baina fideltasuna mantenduko dio Txilderiko hirugarrenari. Pipino laburrak ez bezala. Honek, 751an eskuratuko du erregetza eta konkista garai bat abieraziko du. Esan bezala lehen Arbonentzia konkistatuko du, Septimania, hau da, toki hau guztia da Frantziako hegoaldea, egungo Kataluniako zatiren bat, ez? Eta tira, 768an ere, Akitania bera ere bereganatuko du. Akitania nahiko zatituta zegoen eta berak lortzen du bereganatzea. Eta behin oinordetzan bere bi semeak, hau da, Karloman eta Karlomagno di erregetza usterakoan, ikusten dugu Frankoak erabateko espantzioan daudela, ez? Ze gertatuko da hemen? Karlomagno, 761an bere anaia hiltzean, bilakatuko dela Frankoen erregea. Orduan, esan bezala, 768 handitze garaian dagoen imperio bat daukagu horrez. Hor ditugu musulmanak indartsu, baina pixka eta ahultze prozesu txiki batean, eta espansioan datozen Frankoak, ez? Beste Pirinioaren beste aldean. Eta hor badago marea bat, o maraina bat, esan dezakego beto, interes lokales jositako Ebro baiara bat daukagu, baita Akitania bat, eta tira, interesgarria. Beraz, esango dugu, bi botere polo garrantzitsu daudela garai horretan, eta inguruan egon daitezkeen botere autonomiko edo regional guzti horiek saltsa horretan mugituko direla, euren interesekin jokua egin nahian, ez? Pepeko baroiak bezala beti daudela botere bila, ez? Edo gaur egungo mundu mailako gatazketan gerta daitezkeen kasu ezberdinetan bezala, ez? El mundo multipolar eta botere faktikoak duten indarra, ez? Azken finean, ekonomiak eta botereak gidatzen du historia. Interesek. Eta ez historia epikoek eta identitateek horren beste, ez? Hori da. Bueno, behin kontestu hau ezarrita, gure batailara gerturatuzkoaz, ez, Iñaki? Bagoaz pixkanaka, baina oraindik ere, nahi dut pixkat gehiago findu testu inguraketa hau, ez? Zetikan, 718an Karlomagnok egingo duen espedizio hau gehiago testu inguratu nahi dut. Baina ipatu etun pixka bezala, ez? Hiru botere nagusi aurkitzen dira, ez? Bueno, esan bezala, nahizko konplexuak dira gauzak, botere lokal horiek hor ditugulako. Baina tira, Karlomagno sendo dago iparraldean, eta Bagdaden abiztarrak ditugu pixkat urruti, eta Kordoban hor dakagu gure emirra, bere interesak eta tentakuloak iparraldera arte ekar ditzakela, ez? Iparraldean baina, baditugu hainbat bali musulman, ez? Formalki emirronen aginpean badaude ere, pixkat beraien botere autonomoa sendo mantendu nahi dute, ezta? Eta, astu zeite komentatzea bai, Iruñean bertan, baditugula boterea zentralizatzeko kapasa dan estruktura bat, eta iturriak hitz egiten dute eneko batetaz. Zein da eneko hau? Baskoi kaudillo bada,
Eta ziurrenik eneko aritza geroko Nafarroko lehen errege horren aita izango da, ez? Dena dela, guazen Karlomagnoren lehen espedizio hau nola gauzatzen den, ez? Kontuari izan behar da, Frankoren armada ez dela armada estable eta handi bat. Gudarosteak izango ditu 30-30 bat soldadu. Egia da, nahikoak dirala beti konkistak gauzatzeko, baina azkenian imperio osoan bere aginpidea bermatzeko ez da nahikoa, ez? Ez daztu behar, Zazpiron deruta mesortean ez luze arte, Akitania, Saxoiak, Lombardia eta zona hori dana, ez duela firme kontrolatzen, altxamendu asko izango ditu, eta espedizio hauek bakea mantentzeko balio diote, eta horiek sortzen duten beldurra, ez da agian bakea mantentzeko gehien balio diona. Lurraldearen kontrol efektiboa baino, nolabait, altxamendu edo enfrentamendu kasuetan armada mugitzen da leku horretara, garaitu behar duena, edo sarraskitzen du edo dana delakoa, eta horren bidez mantentzen da egonkortasuna. Hori da, azkenian zuk pentsatu beti daudela fakzio ezberdinak boteretan, eta askotan horrelako gauza bat egin da gero, zuk botere ematen diozu zure alde agertu den fakzioari, edo ez bolin bada horrela gertatzen, esan bezala ondo azaldu dezunez, hori berriro gertatzeko beldurrak, saiesten du altxamendu berri bat, ez? Eta gertaera hau, ez da oso ezberdina Kordobako emirrak egingo zituen ratziak edo kastigo espedizioatik, ez? Ratziak baino beto kastigo espedizio dituko ditugu. Ratziak gehiago dira beste gerra forma bat, baina tira. Dena dela, espedizio hauek erabakitzean urtero egitezan konsilium batean, ez? Hau da, kontseilu batean. Udaberrian iten zan hau, bertan jauregian biltzen zian Karlomagno eta bere asesoreak, ez? Eta erabakitze zuten ze konkistatu, edo, nora joan armadarekin, ez? Gerra bera, orain bezala, aktibidade oso lukratiboa zen, eta interes ekonomikoak bertan daude argiki, ez? Ze bada gerra horren garrantzitsua urtero egitea? Botina eskuratzen dalako, hau da, dirua. Hortaz, Karlomagno eta bere jauntxoak soldaduekin batera, beti prestatzen zuten kontzientzia handiarekin, hurrengo bataila, ez? Hala ere, 718 urteko aurreko urtean, kontzilium hori Pederbornen egin zen. Non dago Pederborn? Saxonian. Zer da Saxonia? Saxonia Sajoiak, ez? Sajonia da. Eta konkistatu berriko lur bada. Sajoniak berak makina bat buru uste emango dizkio, horregako bataiaren ostean ere altxatu egingo zaizkio, eta tira. Dena dela, urte hartan Saxoi ugari kristautu egin zian Paderborneko bileran, eta bilera hartan gainera, Ebro baiarako musulmanetako bali asko joan ziren bertara. Gironakoa eta Bartzelonako ziur, eta baliteke Zaragozako ere bertan agertu izana. Bali hauek, esan bezala lehen, teoriari Kordobari zor zioten leialtasuna, baina tira, bere interes propioak zituzten. Eta Frankoen indar espansiboa zela eta beraiekin akordio batzutara heltzea ere lehen etxizuten, ez? Hala ere, urte hartan ez zuen inongo kanpainarikan bota Karlomagnok, eta badirudi indarra gorde zituela 718an sekulako eraso bat egiteko. Zer nolako erasoa zuen helburu? Segurazki bere helburua zen marka hispaniko bat sortzea. Zer da marka hispaniko bat? Da bere imperioaren finetan edo bere imperioaren limiteetan alako fuerteki militartutako eremu bat sortzea, ez? Nola? Pentsatzen zuen hori egitea, ziurrenik ingo zuan bere ejerzitoa bildu Zaragozan, Zaragozako, Gironako, Hueskako bali ezberdinekin batu, eta Toledo konkistatu, eta gero Kordobara joan, ez? Eta ondoren, segurazki lur batzuk irabaziko zituan, eta bali ezberdineri toki hobeago bat emango zitzaion bere balidatoa aurrera eramateko. Eta paperean plana
oso polita izango zen, baina, Baina tira, hor heltzen gara kanpainaren hasierara. Karlomagno bera, bere ejertzitoa bitan zatitu zuen, ez? Iberiar penintsulan sartzeko. Alde batetik Neustriatikan abiatu zen bera Karlomagno legio batekin, eta bestea Katalunia ingurutikan sartu zuen. Helburua zen guztiak Zaragozan biltzea. Baina heldu da, Iruñatik pasatzen da, ez? Karlomagnoren armadaren erdia, erresistentzia handirik gabe erortzen da Iruña edo Pamplona, eta ondoren Zaragozara heltzerakoan hasi sorpresa eta bertako baliak Husain ibn Yahid Ansarrek ez dizkio ateak irekitzen. Orduan, ateak ez dizkiotenean irekitzen, Karlomagnoren armada ez egon prestatuta asedio luze bat egiteko. Hortaz, esan daiteke espedizioa frakaso huts bat dela, ez? Ez du lortzen bere helburua eta bueltatu egin behar da. Baina, zer gertatzen da bueltarakoan? Ejerzito osoa, hau da, 20.000 inguru pertsona, bi legio oso, Iruñatik bueltatzen dira. Eta zer egiten dute Iruñan? Berau destrozatu. Zeba, hainbat, eskaini izan dira hainbat teoria, ezta? Ziurrenikan botina behar zuten, eta hor zerbait hartuko zuten, eta gainera, Iruña plaza estrategiko bat zen. Hurrengo urtean berriro nahi bazuan bueltatu, ez? Iruña suntxitu zezaken. Iturriek diote, Iruña suntxitzen dela eta bere harresiare erabat erraiten duala, ez? Tira, badirudi ez dela erabat egia, hori egin baluke 50 urtean ez lukete izango sekulako harresiak, eta hori egiteko behar duzun denbora ikaragarria da. Orain ikusten dugu, ez? Israeleko bombak Palestinako Gaza suntxitzeko zenbat bomba behar dituen, imaginatu Karlomagnok zenbat zu eta zenbat gizon indar beharko lukeen Iruña suntxitzeko, ez? Esan dugun bezala Iruña suntzitzen du eta abiatzen da Pirineorantz. eta orain badator batalla. Bai, azkenean badator batalla. Hala ere, erasoaldia ondo ulertzeko kontuan izan behar dugu, bi legio hauek, hau da, 20.000 pertsonak, 20.000 pertsonataz gerala hitz egiten. Eta Pirineotako galtzada hauek zenbat metro izango dituzte 6-8, eta ez da bakarrekan ejerzito bat 20.000 pertsonakoa, impedimenta guztia, hau da, beraik dakar marten guztia, ez dakit ez dian 800 idi erabiltzen dituztela, ez dakit zenbat zaldi, engranaje guztia da, orduan, kontuan izan behar da, olako gauza bat, mugitzen dela 15 kilometro asko jota azkar junda, 20 agian, baina 5 egunero geratu behar da, 10 kilometroko luzera izango luke, agian, ez dakit, pasada bada, ez? Askotan astutzen zaigu mobilizazio militar batek atzetik behar duen logistika guztia, ez? Gaur egungo gerretan, eta ere, frentean gertatzen dena, da, militar edo lan indarraren oso zati txikia. Atzetik dabilen kate logistikoak, eta, hornidura guzti horretan sekulako esfortzua, behar da. Esfuerzo de guerra esaten da, ez? Azkenean, gerren gehiengoak beti esfortzu horrek faiatzen duan momentuan ondoratzen dira, ez? Lehen mundu gerran, Alemaniak agian jarraiz ezaken pixka gehiago borroka egiten, baina, esfortzua pixkanaka beruntza zoan. Ez dakit, horrelakoak askotan gertatzen dira, ez? Dena dela, gure garaira bueltatuz, ez? Horreaga, 7-8 bueltatuz, bi galderari saiatuko naiz pixkat erantzuten, edo, hoien inguruan dauden teoriak azaltzen, ez? Non izan zen erasoaldia, eta zeinek egin zion eraso. Non galderari erantzunez, badago Jimeno Jurio historialari naparra, dioenak Balkarlos inguruetan izan zela bataila hori, ez? Aldiz, Iñaki Sagredok 2013an atera duen liburu batean dio, Artaketa inguruan kokatzen du bataila, hau da, handikan 5 kilometrotara eta galtzada alternatibo bat omen zegoela dio berak. Bi kasu hauetan, atzera guardiari egondako segada bat eta hitz egiten dute, ez? Aldiz, Xabier Irujok asko zabaltzen du bataila, ez? Berak dio, Ibañeta da Luzaide artean eman zena, eta zehazki, Siseko mendatearen kontrolean egon zela, batailaren zinua, ez da?
hiru teoria interesgarri, eta esan bezala, iturriak interpretazio marko zabalak eskaintzen dituzte, ez? Eta guztiak, uste dut ondo argumentatuta daudela. Dena dela, orain pixkat agian polemikoagokoa den identitatearen kontuari ekingo diogu, eta zeinek egin zion eraso? Asko katramilatzen da hemen eztabaida. Denetarik entzun dezakegu, ezta? Tradizio literarioak musulmanez bakarrik hitz egiten digute, beste batzuk, sagredok bezala, Waskoneri edo kontinenteko baskoek mendeku gisa, hau da urte batzuk lehenago Frankoek beraien buruzagia hil izanagatik erasotzen diotela dio, eta Irujok berak hemen sartzen ditu kontinenteko eta baskoiak biak batera elkartuz, eraso egin omen ziola Karlomagnori, ez? Kasu honetan berak dio bataia atzera guardiari ez ezik beste 15 kilometroei. Eta, logikoa da, ez? Azkenean zuk erasotzen desunean, erasoz laburrak eginez, pixka tastoratzen dezu armada, ez? Eta gainera, berak dio, egun batean kontzentratu baino, egun gehiagotan kontzentratzen dela bataia, ez? Hori ere logikoa izan daiteke. Eta bukatzeko, badago, ez dakigu norarteko kolaborazioa egon zen, Frankoi eraso hau gozatzeko, musulman eta baskoien artean, ez? Nik esango nuke islamiarrak ziurrenik parte hartuko zutela bazituzten beraien interesak, eta logikoa da, ez? Norbaiteri eraso egiterakoan, aliantzak bilatzea. Dena dela, ondorio bezala bataia sekulako jipoia da, Karlomagnorentzat, eskaramuzatik gutxi du ziur, eta Karlos Handiaren lehen eta azken porrota da. Ez da berriro gainera inoiz itzuliko bera horreagara, eta errolan famatua ugaltzeaz gain, ez? Bretainiako markako lidera zena, bestelako pertsonaia garrantzitsu batzuk ere hiltzen dira Eginardoren kontuan, ez? Hor sartzen dira Iardo zeneskala, hau da diruzain garrantzitsu bat da Iardo hau, eta Anselmo, jauregiko nagusia zena. Eta horrez gain, kontuan izan behar da, 719 ere ez duela kanpainarik egiten. Hau da, 7-7-7 eta 7-7-9 ez dago inoko kanpainarik. Eta hau oso arraroa da. Zergatik, agian bataia baterako preparatzen eta bataia batetikan galdutako zauriak sendatzen, ez dakigu, baliteke. Eta astu zait, anekdota bezala, Karlomagno esan itzuli, baina bere semearen konde pare bat itzuli ziren horregara. Kasu honetan Eble eta Aznar izena zuten, eta biak alabiak korriketan atera ziren. Beraz, espekulazioz osaturiko historia guzti honetan, argi dagoen gauza bakarra da, Karlomagnoren armadak garaitua izan zela, ez dakigu ez non ez nork, baina garaitua izan zela hurrengo urteetako kanpaina militarrak baldintzatzeraino. Hori dirudi, ez? Bai, 719 kanpainarik ez egotea oso arraroa da. Ez dugu astu behar ejertzito oso batek hortaz bizi dela, ez? Ejertzitoan parte hartzeko diru asko gastatu behar du batek garai honetan. Saldia daukazu, zuren mailak asko balio du, eta, diruak asko tiratzen ditu jende asko, ez? Bai, eta aipatu dugu, armadaren ez dela nolabaiteko dimentsio handiko armada erregular bat lurralde osoan banatuta dagoena eta fronte bat baino gehiagotan jardun daitekena, beraz, zure espedizio militarrean porrot bat jasotzeak baldintzatu ditzake, zure hurrengo urteetako kanpaina guztiak. Bai, noski. Hor gainera kokatzen da beste episodio bat, ez dakitena da norarte dagoen lotuta honekin, baina aipatu ditugu sajoiak errebelatu egiten diala. Askok esaten dute Karlomagno bueltatzen dela sajoi haueri aurre egiteko, ez? Errebelatu zaizkio eta aurre egin behar zaie. Baina beste batzuk diote ezinezkoa dela erreboltaren berri izatea bataia pasatu eta hainbat egunetara ohartu zela hortaz. Hau da, ez zaukala itzuli nahi bazuen horreagara, hortaz jabetu horretikan itzul zitekela, ez? Orduan, hor geratzen da hori zintzilik.
eta beste eztabaida bat dago hor ere bai, ez? Esan bezala, kasu honetan uste dut iaia edozein argumentu eztabaidatzen dela horregako bateiaren inguruan. Eta eztabaidaz beteriko kasu historiko honetaz ari garela, kuriosoa iruditu daiteke horrelako leyenda edo gertakari historiko ziurgabeetan oinarrituta naziotasun ezberdinek eraikitzen dituzten errelatoek. Ez, guztiok ezagutzen dugu Orreagako bataila eta ezagutzen dugu Orreagako batailaren kontakizun bat. Baina historikoki ez dago oso argi zer gertatun zen ere. Ze interes egon daitezke guzti horretan. Bueno, azkenean nazio guztiak, ez, badute beren mito fundazional esaten dana, ez? Eta horrelako bataila... Errekonkista, bai hori da. Lehen ez egin dugun esenzialismoari zo eginez, ez? Bueno, gurea edo gure arbasoena izan dena denbora askoan, ez? Mea tira. Mito fundazional hori da, normalean bataila batetan oinarritzen da, ez? Bizkaiakoa duka berea, eta Nafarroarena zergatikan ez hau, ez? Esan dugu, enekoren bat hor zabilela baskoien lider bezala, eta gero handikan gutxira sortzen da eneko aritza. 50 urte egia da asko dirudiela, ez? Baina, bueno, historia azkenean esenzialismo hauek linealki ikusten dute, eta linealtasun horretan, Orreaga, erregaren sorkuntza, gure espansio antxo handiarekin, gero hor dator Navas de Tolosa, gure bizkaitarren, Gipuzkoarren eta Arabarren konkista edo traizioa, ez? Danetik handago, eta gero, Albako dukearen konkista, ez? Dana linealki oso ondo lotzen da dena. Eta lerro horretan koka ditzakegu Nafarroako erresuma eta barrez gaur egungo aktore politikoek egiten duten erabilera. Baina aldiz, naziotasun kontzeptu edo sentimendu guzti hauek askoz geroagoko kontuak dira, eta guk aipatu dugu nola garai hartako Iruñako soziologia bera aztertuko bagenu ere, islamiarrak, kristauak denetik zegoela. Bai, askoz ere hori da, azkenean, gainera gero askorentzat, pixkat erreboinetuko dut, eta naziotasun hau, adibidez Espainiaren naziotasuna esaten da, 19. mendean zehazten dela eskaizko gorte horietan, hor dauden modernista Benedict Anderson, Hobsbawm eta hauek, era modernoan hau da 17. 18. mendean kokatzen dute agian 16, oso goiz Inglaterra agian, ez dakit, baina hor kokatzen dute naziotasunaren sorkuntza, ez? Eta pertenezentzia. Orduan, hori da, batzutan historiara begiratzen dugu eta nahi duguna ikusten dugu askotan, ez? Mira, tira, lehengoari esaten egoenari helduz, Carlomagno askorentzat da feudalismoaren sorrera dakarrena, ez? Zer da feudalismoa? Azkenean erregeek boterea galdu eta gainera botere lokalek hasten dira irabazten. Sekulako basaiutza sare oso zail bat osatzen da, eta kasu honetan Carlomagnorekin ikus dezakegu, ez? Egia da enperadore bat egongo da, baina botere lokalen garrantzia azpimarratzen da, ez? Eta gainera aspiraketa horiek nola ematen dian, ez? Botere enperadoreari zin egiten dio markes batek, markes horri konde batek, konde horri beste noble lokalek, noble lokal horieri beste herriko nobleek, eta noble herriko horiei zerbuek, ez? Eta, deskuidatzen bazera, zerbuen azpitikan badago besteren bat, ezin dela izan zerbua ere, ez? Orduan, hor sokortzen da sare komplexu bat, non naziotasunak ez duen inporta. Azkenean inporta dizuna da, zure ongizatea, ongizatea edo zure interesak betetzea, ez? Eta musulmana balin bada edo kristaua balin bada, ez du inporta. Eta, horretaz egerala, hor badago Banu Kasi, famatuak, Ebroko baiaran, ez? Hor Nafarroa hegoaldean edo kokatzen dianak. Banu Kasi hauek ikusi da familia bisigodo bat zela, gerora islamia hartu egingo dena, ez? Eta Banu Kasi hauek oso harreman sendoak izango dituzte Nafar erregeekin. Hainbeste elkarren artean eskonduko diala.
ez? Orduan hor ikusten dugu, 9. mendean nola dago islamiarrak, kristauak, ez duen hainbesteko garrantzia erlijiotasun honek, ez? Egia da, horregako guduare saiatu izan dela kutsu kristau bat ematen, ez? Nola suplikatzen dioten mesedez Karlomagnori etortzeko eta islamiratek salbatzeko, baina tira, hori gehiago da kausuz beli bat sortze aldera egindako zerbait, ezta? Honekin, agian azken hitz batzuekin amaituko dugu, ulertu behar dugu garai hartako batailak, jauntxo edo botere dun ezberdinen arteko gerrak izan zirela, eta norbaitek Karlomagno garaitu baldin bazuen, hori ez direla euskaldunak izan. Euskaldunak askoz geroago agertuko gara. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Altxatuko gara, etikaz mitzak gaitezen gaur eta hemen. Okerkale irratia.